Alarmistatzat gaituzte batzuek, baina baditugu kezkatzeko arrazoiak. Lehendabizi, ez omen zegoen kutsagarria zen materialik. Gero, amiantoa aurkitu zuten. Gero, ez zegoela ura edateko arriskurik. Orain, Eitzagako auzotarrei ura ez edateko gomendatu die. Barazkirik ez jateko. Zu hartu du zabortegiak, baina airearen kalitatea atzo arte ona omen. Atzo arratzaldean ohikoa baino 40 aldiz dioksina eta furano gehiago zeudela eta etxeetako leioak itxita mantentzea eta kirolik ez egitea gomendatu zuten. Zer izango da hurrengoa? Noiz arte jarraituko dugu horrela? Aski da! Aski da! Ulergaitza iruditzen zaigu Zaldibarko zabortegian gertatutako ezbeharretik 9 egun igaro diren honetan langileen inguruko berririk ez izatea. Denbora pasa eta berdinetan gaude, ulergaitza baita ere. Gai honekiko dagoen isiltasun eta okultismoa. Nor da gertakari honen arduraduna? Nor da kudeak eta txapuzero honen erantzulea? Nor ari da gezurretan? Galdera ugari ditugu buruan, baina erantzun gitxi. Eta ez dago ezer mingarri, injustu eta salatagorik, hitzak eta erantzunak espero dituzunaren isiltasuna baino. Arduradun politikoei, enpresari, ingurumen sailburuari, lehendakariari, esaten diegu Zaldibarko zabortegiarekin gertatutakoa, ez dela bigarren mailako arazo bat. Mila esker, benetan, gaur ona etorri zaten guztioi, eta baita ere egun luze hauetan zehar zuen maitasuna eta indarra helarazten ari zareten guztioi, egia esan oso maitatuak sentitzen ari gara eta hau, bueno, guretzat oso garrantzitsua da. Mila esker benetan. Eta bueno, espero dugu presionen eraginez, lanian serio jartzia eta alik eta azkarren gure zenideak hortikan ateratzia. Mila esker benetan.